Ondo dago? Bai. Ondo. Agur. Kaixo. Bueno, zer moduz? Ondo? Bueno, alda moduan, ez? Euria dago kanpoan, ez? Guzti zarete, ez? Ondo, ondo. Bueno, ni Xabi naiz, kaixo, etxarritik nator. Eta hori nira naia, txoferra, Ya está, implikatu zaitut, hemendik 5 minutotara hemen zaude, nirekin, Bueno, badakigu zergatik gauden hemen, Tara, gainera hemen jarri gute proiektatuta, Ze bota behar duzu, ze jarri behar duzute telebistan? Euskaraldia! Bueltatu da Euskaraldia, bigarren atala, bai horixe, hemen gaude, denok batera, jo, ze politia, Laureun herri baino gehiago, oraingoan, Euskal Herriko Laureun herri baino gehiago, hor topera, dena ematen, Euskararen alde, jos, herri guztiak batera, eskua eman da, hau bizita belarri prese, Euskaraldia, denak horre, dena ematen, pozik, postasuna nabaritzen da, Eta horrelako ekitaldian daude, entitateak sartuta, ariketa sozial honetan, hori Euskararen areagotzea bilatzen da, Euskararen egoera pizkat bultzatzea harago eramatea, eta horrelako ekitaldia aurkezteko, ni deitu naute. Kaixo. Beno, nire bizitza kontatu behar dizuet pixkat, bale? Orain horrela. Begira, ni etxarriko naiz, esan dudan bezala, etxarrikue, etxarriko naiz, Eta bai beharrean behi esaten dugu, Behi, etorko za, behi! Jendeak farra egiten guzti, za, behi bat, oze, behi! Behiak behi! Ba ez! Etxarrin ere behi bai esan nahi du, Orduan, ni, aktorea, zer gertatzen da? Bueno, Madrilera joan nahi dudala, Bapatean sentitzen du nire baitan horrelako zerbait, Artista izan nahi dut, aita, artista izan nahi dut. Bueno, eta banoa Madrilera, Hollywooden bezala, han. Hollywood, Madrid, total. Horrela, bueltatu nintzen, horrela. Ama! Horrela, bueltatu nintzen. Eta, bueltatu nintzenean, hemen pixkat lanean hasi nintzen, Nafarroan, hor, deitzen hasi zidaten, gauza martxan hasi zen, Eta, ondo, lana, ondo, pozik, begira, nire agenda erakutsiko dizuet, tuku, imaginatu hemen hilabeteak, urtarrila, otxaila, martxoa, apirila, maitza, agenda ez da oso praktikoa, ze irekitzen duzunero, baina niri gustatzen zaitxiko. Orduan, hor dago, Eta orduan hemen, urtarrila, hemen badago lan pixkat, hemen beste pixkat, ze ongi hemen, funtzio bat hemen beste, oi. Coronavirus. Orduan, coronavirusa etorri zen. Izorraitu gaitu pixkat, ezta? Hemen, bakizu, hemen egiten dizutenean ikastolan zinenean eta bat hemendik zirikatzen zegoenean bezala, eman idiozula zaplastako bat, hori da koronavirusa pixkat, Hor dabil, eta koronavirus, koronavirus, eta, koronavirus, ez? Hori, izorratu gaitu. Orduan, nire kalendarioa, koronavirus baino lehenago, nire kalendarioa, koronavirus ondoren. Momentu hauetan zer egin behar da? Lasai. Etxean gelditu, momentua proposa familiarekin egoteko, ariketa pixkat egiteko, yoga pixkat, meditazioa, mindfulness egiteko, hor, pixkatola, zure baitako aurro hori aurkitzeko, ez da? Aukera ona da. Hori lehenengo 3 egunak.
Gero ja, Netflix, ez da, bueno, bizikleta estatikoa neukan etxan, bizikleta estatikoan, egunero lehioti begira, horrela sensazioa ematen dik kalean dagoela. Lehioarekin horrela, haizea ematen aurpegian, Gero paretari atzamarkak, ja, desesperatuta, ja, begira, Netflixeko, ja, aspertuta Netflix ez, nire labea ez dakizen bat Madalena, ez dakizen bat bizkotxo, ja, egoera guztitakoak, ja, horrela bizkotxoak onutzaino, Madalenak onutzaino, ja, ezin duzkeiago, ezin, ja, desesperatuta, eta momentu horretan, nire mugikorra bat. Lana izango da, deitzen badiate nik ez dauzkat lagunik, lana izango da, Bueno, aktoreak gure burua saltzen dugu, telefonoz, beraz garrantzitsuena, itxura mantentzea lehenengo gauza. Bai, Xabier Artida naiz, bai. Aktorea, bai. Zertarako ditzen didazu, ba? Ah, lana! Bai, utzi dazu nire agenda begiratzen, Ea egun horiek libre dauzkadan, Ni bitartean labetik, Madalenak ateratzen. Bai, ara, egun hori, eta beste hori, ondo. Ze kasualitatea! Justo egun horiek, libre, zuretzako, emango dizkizutenak, topera! Bai horixe, eta zertarako da, bakarrizketa? Bakarrizketa? Bakarrizketa, orduan. Bakarrik, Bakarrizketa? Ondo. Eta zertara, euskaraldiko bakarrizketa egiteko. Zarazurik ez. Xabier Artida. Aktorea, bai. Poing. Bai, zarazurik ez egingo dut, ni bakarrizketak. Hola egin ditut. Ez da bat. Bai. Eta orduan tekstua pasako didazu, ez? Eta, ez dago testurik. Nik idatzi behar dut. Ondo. Bai, idazlea naiz, bai. Horretaz aparte dena egiten dut. Eta Madalena oso goxoak ere, bai, Madalenak, txokolatezkoak, Orduan zer, pasako didazu txosten bat pasatu, eta informazioa bertan, hor nik irakurri eta egingo dut, bakarrizketa humoretsua. Ondo? Venga, impresora piztuko dut, bai. Arira. Epson Silius Color, Ondo da, ze letra txikia, horre, bai. Ondo, badaukate, bai. Beste bat. Ariguneak. Eta, rolak. Beste, eta izena jarri nion. Patxi. Kaixo. Zuetan ni lagunak egin behar gara, Patxi? Badakit, bai. Bueno, krisis, Bueno, begira, sekreto bat kontatu behar dizuet, Neri honek bildurra ematen zidan, ze aurreko euskaraldian ni Madrilen egon nintzen, lehenengo euskaraldia galduta, Orduan, nondik nora hartu hau, eta hau sekretu ilun bat da, bale? Ondo? Ni Durangoko azokara joan naiz, eta ezer erosik gabe bueltatu naiz. Bota dut, jazta. Orduan, krisis, nondik hasi, zer egin, horrela hasiko naiz, ez horrela. Igual sartuko naiz horrela, edo zaldian. Ideia bat. Zer da ona, hasiera batean. Hasiera ikusgarria izan behar du. Ikusgarria. Orduan, nola izan daiteke hasiera bat ikusgarria.
Ideia barokat. Telefona hartu, deitu. Euskaraldea, kaixo, bai, ni naiz. Nola nor? Xabier Artida, aktorea, bai, ni. Begira, ideia bat daukat, Hasiera egiteko, okurritu zait zerbait hola erraza egin daitekena, merkea, onda, dola. Ikusi, jendea hurbiltzen denean aretora, hor jarriko dugu atarian, hor goian, paretan, traka bat, eta orduan traka hori, jendea hurbiltzen denean piztuko dugu. Kaixo. Iseri. Igual lehenengo filan ez, ari nahi por si acaso hor hemendikan o bigarrenean. Bueno, berriro hasiko naiz, lasai. Bueno, hori. Orduan, jendea itxaroten egongo da, atarian, eta imaginatu, hor traka badagoela atarian, eta bapatean jendea hor, Euskaraldia, paretan horrela sutan, idatzita, bigarren altala, eta jendea, Euskaraldia, erotuta ja, Euskaraldia, batzuk bengalak, Euskaraldia, eta bapatean, ezerezetik, zeruan, helikoptero bat, banderola erraldoi batekin horrela, fra, Euskaraldia, bueltatu da, eta oraingoan zuekin guztiokin, Xabier Artieda, eta helikoptera zabalduta nian, eta jende guztia hor, aretoaren atarian, Xabi, ikusi duzu, Xabi, bai, ikusi duzu, ikusi, hola gota, eta ni horrela, eta hor, jauzi, Jumba, hor noa, hortzen eta parakaidaza, eta parakaidazean, hau bizi, eta belarri prez. Jendea ja erotuta aretora sartuko zen korrika, segurtasun neurriak pikutara, bata bestearen gainetik, denak hor barruan, ja, Eta orduan, obra txiki bat egingo dugu, oso erraza. Nire osaba arkitektoa da, gainera. Beraz, egingo duguna da, zapaian zulo bat, zulotxo bat, horrela, mando batekin, irikiko dena, eta orduan ni sartuko naiz hor parakaidazarekin, eta jendea ja, hori ikusiko nahi iristen, estenatokira, eta orduan zaldi bat agertuko da, eta ni zaldiaren gainean eroriko nahi, eta, guazen Euskaraldia, eta zaldiaren gainean, eta jendeari birak ematen hasiko naiz, eta han botako dut bakarrizketa birak ematen, eta jendeak bakarrizketa horrela ikusiko du. Eta gero bestaldera ez mareatzeko, egizu? Ona, Ez esan zidaten. Ez dakizte presupuestotik, Horren ordez, eman zidaten. Ona, Bueno, ongi dago, Ez duzte, ikusi duzuen noizbait Guns N' Roses? Hori bere egin behar du. Txek, hemen jarri, Axl Rose bezala. Take me down to the horizon and the grass is green and the girls are pretty. Oh, what you praising? Itxura guztia ematen du, ez da? Take me home. Ya está. Bueno, eta hasiera egin da. Bueno, ya badaukago hasiera bat. Ez da espero nuena. Baina, bueno, hasiera bat da. Hortaz, bueno, nondik hasi orain, ez? Ja, hasiera badaukagu. Orduan orain, hasi behar du, materian sartu behar gara, Materian. Nondik hasi, Ez daizu inoiz gertatu goiz batean jaikitzen zarela eta ispiluan begiratzen zarela. Dutxa ondoren, dena bustita.
zaudezu gure aurrean. Nor naiz ni? Bau berdina da, baina ez hain intensoa. Nor naiz ni? Aho bizi edo belarri prest. Hau berdina da. Baina ez hain intensoa. Orduan soberan dakizu zer den bakoitza, ezta? Aho bizi belarri prest, dakizute. Nik, txostena hemen daukat, eta euskaraldikoak hor daude, estalita, beraz esan beharra daukat, Orduan, aho bizi! Aho bizi! Taran! Zer da aho bizi? Esango dut horrela, energia askorekin. Marraren atzean. Energia askorekin esango dut. Aho bizi! Shakespeare moduan. Aho bizi, zer da aho bizi? 15 egunetan konpromisoa hartuko du euskeraz hitz egiteko. Nola egingo du hau? Aurrean daukana, euskalduna den jakiteko. Lehenengo hitzak beti euskeraz esango dizkio. Iepa zer moduz? Ondo! Badakit, euskeraz zerarekin. Zer gertatzen da, aurrean daukadana, elkarrizketa elebiduna eramaten badu. Adibidez, iepa zer moduz zaude? Ondo! Itu? Nire aldera eramaten saiatuko naiz. Ondo? Sokatira bezala. Ondo! Iepa! Zerbait hartu nahi duzu? No, no me apetece. Tortilla pintxoak oso goxoak egiten dituzte hemen. Ekarri. Iepa! Eraman dut. Hori da. Eraman dut. Eraman dut nirera. Orduan, zer gertatzen da? Aurrean daukagun pertsona, euskeraz ez badaki. Hori ez didate esan. Ez dakit. Egin zazuen nahi duzuena. Dakit, dantza, TikTok bat, nahi duzuena. Nahi duzuena. Orduan, hori hau bizi. Belarri prest! Belarri prest! Zer da belarri prest? 15 egunetan konpromiso hartuko du. 15 egunetan konpromiso hartuko du euskeraz hitz egiteko, baina bere gaitasuna eta egoeraren arabera erabakiko du norekin euskeraz egin. Jende guztiarekin ez du euskeraz egingo, euskaldun guztiekin ez du euskeraz egingo. Berak erabakiko du nola, eta non, eta noiz. Orduan, hori bai, belarri prest denak euskeraz entzun nahi du. Belarriak hor dauzka, horrengatik da, belarri prest. Ondo. Aho bizi, eta belarri prest. Biak. Eta orain zer? Nor naiz? Zein aukeratu? Zer gertatzen da hemen? Zein da tipo hau? Zergatik gaude areto honetan? Nik lagundu behar dizuet. Aurreko euskaraldian gertatu zena zen. Aho bizi, pixka bat gainetik gelditu zela, belarri prestaren gainetik gelditu zela, Belarri prest gelditu zen bigarren maila batean bezala, eta biak dira rol aktiboak eta garrantzitsuak, Hau garrantzitsua da, ondo? Orduan, adibide batzuk jarri behar dizkizuet, Begira, hemen badago tipo bat. Tipo hau euskalduna da, euskeraz dena, lagunekin, etxean, familiarekin, dena euskeraz, eta lanera doa. Dena euskeraz, irratia eta dena. Uda honetan, zurekin estrenatuko naiz, gogoratzen zarete? Hotel txiki batean, ni bai, hori, abesti hori ez dakizu zein den? Ez? Zu bai, ez? Zure etxean edo nirean, total, badoa lanera, eta, lanean, euskaldunak daude, erdaldunak, eta giroa gaztelaniaz egiten da, bilera asko daude, orduan berak erabaki hartu du. Lanean, erderaz egingo du. Orduan, ze txapa jarriko du? Belarri prest! Hori da. Orduan, beste tipo bat, beste adibide bat. Hau argi gelditu da, hemen badaukago beste tipo bat. Ez begiratu. Lotxatia da, oso lotxatia. Euskalduna, euskeraz hitz egiten du, txikitatik, familiarekin, baina, bere giroa ez da guztiz euskalduna, orduan, berak konpromiso hartu nahi du nolabait, euskararekiko, eta, baina, lotxa ematen dio aho bizi izatea, lotxa ematen dio.
ez daki bera konpromiso hori maila horretan mantenduko duen. Orduan, jas, Belarri Prest txapa jarriko du, eta bere giroan hasiko da, bere kuadrillarekin. Euskalduna da, baina erderaz hitz egiten du normalean. Berarekin hasiko da. Zer moduz eta... Jazta, euskara. Azkenean, 5-6 pertsona euskaraz, kuadrillan, eta, konfinamendua, fuera, joango da, eta tabernara joango dira, kuadrilla guztia. Eta hor, hau bizi bihurtuko da. Venga, ronda honi gombidatuko dut, venga, venga, baina hori, bera hasteko, Belarri Prest, poliki, ondo. Badaukagu hemen beste tipo bat, edo tipa, Kaixo, ni ikasten, euskara ikasten, naiz? Eta konpromisua, euskaraldia, konpromisua hartu nahi dut. Beraz, azaroako gehi, hau bizi. Noski baietz mutikoa! Karo, konpromiso hartzen badu eta aurrera badoa, noski, zergatik ez? Venga! Zaldia utzi dut. Venga, hori da. Orduan hau argi gelditu da. Ez da gure gaitasunaren arabera edo gure hartu nahi dugun konpromisoaren arabera, gure egoeraren arabera, guk erabaki behar dugu. Eta biak daude, maila berdinean ez da bat euskaldunagoa bestea baino. Biak dira rol aktiboak. Piskat entusiasta jartzen naiz, Gehiegi igual, jaitsi dezakete, hemen badago reguladore bat, Xabiren reguladorea. Eta azkenean, jaisten baduzu beraino, eta orduan, Belarri Prestirena, Bueno, orduan, zer gertatzen da? Ez da nierraza! Imaginatu, ni, hau bizi! Jesus, bizi guzti, euskiaz hitzik eta hau bizi, noski biet, eta txapa hemen, pum, hemen goian, hau bizi, zuk uste duzuna, ordoa, eta bapatean kaletik, Extremoduro, konzertua. Extremoduro, pila bat gustatzen zait. Venga, banoa. Eta badoa konzertura, Extremoduro konzertura, dena kontrolpean, lasai, lagunekin, hor dago atzean, konzertua bere aurrean. Kontaktu direktua. Txapa hemen, titia gora, hau bizi. 10 eta 10. Estenatu pila dekira, 10 eta 10. Titia gora, garagardo bat. Eskerrik asko. Dantzan hasten da, animatzen hasten da. Beste bat, karri. Dena ematen ja. Patxaren bat, karri. Bueno, ja. Jagermeister gratis, ekarri. Bueno, ja titia erori zaio. Azteko bi titia hemen dauzka, eta ja hankak ez dira 10 eta 10, dira 9:15 gutxi, ordu batak eta 10, ez dakit. Eta ja bera, bi konzertu ikusten ditu, ja. Eta orduan etortzen zaio, barrutik, nabaritu gabe, ezin du kontrolatu, hortik barrutik, tripetatik datorkio zerbait, horrela igotzen zaio gora, leporaino, lehenengo. Eta bera, jaisten kontrolatzen saiatzen da. Baina ezin du. Eta azkenean irten egiten zaietan. Salir, beber, el rollo de siempre. Ala, konpromezua. Venga, gero arte. Ez da inerraza. Bueno, hemen nor da aita edo ama, Bateon bat, bai, bueno. Ama! Ama! Etxera jo nahi dut!
Barkatu. Ama, parkera joan nahi dut! Hori. Parkera ez, bihar ikastola daukagu, guazen etxera, bestela lokartu egingo zara da. Ez, parkera! Aita! Goxoki bat! Asko jandituzu, hortzak botako zaizku. Ama! Parkera! Aita! Goxoki, aita, ama! Aita! Ama! Aita! Ama! Aita! Ama! Aita! Ama! Aita! Ama! Hau bizi txapa. Ya ez da hau bizi, ya, Rolling Stoneko bihurtu. Ja ezin duzu gehiago, ja. Mira, ¿cómo no te cae este cruzo? ¡Hala, konpromezua! Gusten, Tainerraza. Bueno, eta gero daude, euskaldun zaharrak direnak, Bueno, hau nola ez da izango ba, hau bizi, baserri batean bizi da, ez du inorrekin, ez daki gaztelare, ez daki gazteleraz. Euskara hitz egiten du bakarrik. Hor dago bere mendian, baina ara. Hau nire amonak esaten zuen euskaldun zaharra, Los muy marranos, martes 100, kriston txokolata la comieron. Euskainol profesionala. Nork hitz egiten du euskara uneko egun, Gaur egunen hor dago bi hizkuntza kontaminatuta, orduan, hau bizi izateko txipa aldatu behar da, egin behar da hor, ze badauzkagu bizio asko, zaila da, baina posible, hori bai, posible. Orduan, nik uste dut ja dena ulertu dela, superongi azaldu dut, biak maila berdina, imaginatu, ze garrantzia daukan belarriprestak, imaginatu mundu bat belarriprestik gabe, imaginatu, ze izango zen mundu bat belarriprestik gabe, imaginatu, mundu bat belarriprestik gabe, albisteak, egunon, bai, hemen gaude, bai, antza denez, aurten Euskaraldiak ez dauka belarriprestik, denak aho bizi dira, eta denak batu egin dira, eta har dabiltza kalean herriz herri belarriprest baten bila, txapa botatzeko. Bai, konexioa daukagu? Bai, hemen gaude. Bai, han daude, aho bizi guztiak belarriprest baten bila dabiltza, bide berrian, trafikoa gelditu dute, eta hor dabiltza, hor kotxeetan edo, nor aurkitzen duten, hau bizi guztiak transformatu egin dira, hitz egiteko gogoa daukate, eta ezin dute aguantatuta, Walking Dead bezala. Belarriprest! Tu belarriprest! No, belarriprest! Hau bizi, bai, eta antza denez, badago bat, belarriprest dena bat, baina panorama ikusi du, eta Sandonato puntara joan da, eta handago Sandonaton ermitan sartuta, bizarra ja, 3 egun pasatu dira, baina bizarra honuntzaino dauka, arropak ja ematen du, makilo batekin hola, ermitan ja, makita dena ja, nabari du, 20 urte ematen dituta, eta hemen bere txapa belarriprest, hor dauka. Zu bat egin du, zen momentutan, okurritu zitzaidan niri, belarriprest, hau bizi behar den. Idazten, hor bere, gaur, uso bat ikusi dut, eta ez dakitzen. Bueno, total, hor doaz, hor agertzen dira batean. Ja, eske batzutan sartzen naiz, zulo batean, ez dakit nola irten dira, fuera, aurrera. Total, hor iristen dira bizi guztiak. Belarriprest. Eta tipua. Ez! No! No, amigo, no. Camino de Santiago.
que me he liado. La Concha, La Conchica. Belarri prest, beste gunean jaikin nintzen eta gozaltzeko biharra holtzakan dituen eta bueno. Imaginatu zen mundua, A ber, agian pixkat exageratu dut, Agian. A ber, pixkat, horrena. Belarri. Agian pixkat exageratu dut, baina, bueno, hor gutxi gora bera hor, Bueno, orduan, imaginatu azaroak hogei, laizter etorriko da. Bueno, jakin ez da zuela, oraindik, ez dakit, seguraski denak eman duzuela izena hemen, ez? Ja? Oraindik 24 arte dago, Hor batek farra egin dut. 24 arte daukazu. Interneten sartzeko, Amaia Gartziandia, hau bizi, Belarri prest. Hor daukazu. Orduan, egune itorriko da, azaroak hogei, jendea normal ibiliko da, txakurra paseatzen, ogia erosten, ekarri ogia, kotxean, eta batean batek esango du, txapak iritsi dira! Eta jende guztia, Euskaraldia, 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 eta denak txapak gotatzen, tori, txapak, da ekarri! Eskerrik asko! Ez? Jendea ja horra txapak jartzen, tal. Zer egin txapakin? Bueno, txapak bakizuen nola diren, ez? Horra txikiak, Belarri prest, hau bizi horrela. Orduan, aholku batzuk. Joan zan urteko berokia balin badaukazue zuloa eginda, hori erabili. Zebakizu nola garen, hartzen dugu txapa, eta, bueno, ez dakize, badauzkagu berokiak, ez dakizen bat kapa impermeabilitate, ez dakize kondensadore fluzo, ez dakizen bat kapa 4K, ez dakizer, eta hor txapa jarri, eta ala, pikutara dena, ez? Orduan, jantzan urteko berokia, erabilgarri izan daiteke, ez? Bakit modaz kanpo dagoela, baina, bueno, vintage. Euskaraldi vintage. Orduan, hori alde batetik. Gero, badakigu, nola garen, ez? Kapa asko jarriko ditugu, hotz egiten du, bi praka, bost zapata, bi txapel, lau beroki, ez? Eta hola. Eta etxera iritsi, eta fixa, prakakor, dena hor, toki guztietan, ez? Toki guztietan dena, all over the place. Eta, karo, gero aztuta, nun dago txapa, praketa, berokian, eta gero praka jarrita. Ai! Eta txapa hor. Sartuta hor, txitxian, Sartuta hor, Orduan, nik aholku bat eman behar dizuet, Aurten, badago, gauza bat, denok eramaten duguna gainean beti. Bakizu ez da, Maskaria, Orduan, hor jarri dezakegu, total, hori sozialki asko jartzen dugu, orduan imaginatu, hau bizi, hemen horrela maskaria jarri, hauan, Eta Belarri prest, hemen Belarri alde hontan, horrela, hemen goma hontan, kontuz belartakoekin, eta listo, Eta gero motxilak asko gustatzen zaizkigu, ez? Ni motxila eramaten dut, nun jarri txapa, normalean atzean, beste txapekin, ez dakize ACDC, Guns N' Roses, eta hau bizi, ez? Eta flow daukalako horatzen, ez da, Euskaraldi, 2020, hemen gaude, flow daukagu, bizikletan, manillarra hola hemen, eta bizi bat hemendik. Aiba! Belarri presten! Konturatu da, berandu. Txapa atzean duzulako. Orduan ezin dizut txapa bota.
Claro, orduan txapa aurrean jarri, hemen. Horrela ikusiko zaituta. Zer moduza da, nia bezina, ja, orduan hasiko da. Orduan, horretaz aparte, zer gehiago. Bai, bueno. Txapa normalean ez dugula eramaten. Orduan ahaztu egin daiteke, ez? Txapa ahaztu dezakegu normala da. Orduan, egoera bat isladatu behar dizuet, oso errealista, gertatu daitekena edonori. Ze arriskua daukan txapa ahaztea. Imaginatu, tipoa lotan dagoela. Eta lanera joan behar du, 5 minutu gehiago, itzalita. 5 minutu gehiago, venga. Orduan ja, ordua ikusten du benetan, ez? 5 minutu! Falta zaizkio. Eta autobusa bere etxean gelditzen da. Autobusa jan behar du, bestela lanera berandu. Eta 4. eguna da, berandu doala lanera. Eta tipoa, erotu da bezala. Bandira kendu, jaiki praka jarri, kafe hartu, maneta hartu kalera egiten, eta autobusa hor, ateak izten ja. Itxoin! Mesedez! Itxoin! Eta derrepende, batean frenazoa. Aiba! Txapa! Eta txapa etxean. Eta autobusa hor, eta zu erdian. Eta bitan banatu nahi duzu. Baina ezin duzu. Erabaki bat hartu behar duzu. Edo txapa hartu edo, eta lanera berandu, edo autobusera igo txapa gabe. Jendea hor autobusan lasai eta ikusten zaituzte kanpoan zuri. Zalantza guzti horiekin. Total, erabaki hartu duzu, bazoaz autobusera, Egunon! Kamara geldoan oraindik denak ja normal, eta zu geldoan oraindik. Egunon! Disimulatzea tokatzen da. Ieup! Epa! Ieup! Eta hor zoaz atzekaldera, ez? Autobusaren atzekaldera iluna dagoen toki hortara, hor daude kortinak botata, grafitiak, txikleak itxasita, iluntasuna, margoak toki guztitan, eta hor iluntasun hortan, bi begi ikusten dira. Zureak. Antza denez, ez da inor konturatu. Ondo egin dut, ondo disimulatu dut. Baina horra aurrerago, aulki batean buru bat horrela. Zuri begira jartzen da. Eta esku batek, amaren eskuak bera jaisten dio, eta bestaldetik agertzen da. Eta zurduriak. Eta beraz zuri begira lasai. Ama begira! Ez du txaparik! Eta zu, euskerarekiko daukazun konpromisua hemen barruan tripetan, zuri borronka botatzen, golpeka. Zergatik, hartu zaizu, txapa, tontolapikoa. Ezin duzu gehiago, autobusaren erdirazoaz, desesperatuta, eta han, hau bizi naiz! Hau bizi! Entzun didazu txikito! Bueno, total, hau, kampaina diskretua da, horrengatik txapak, bakizute ez da. Orduan, bueno, erantzuna ez, txoferrak. Astoarena egitera kanpora, venga. Eskeni txapa zuzaizu da, txiki honek ez baina ni hau bizi da. Bai, hau bizi, venga, txapa. Berdin du, kanpora, astoarena egitera kanpora. Baina
Pipi, foplas. Plan bat dauka, atzeko ataritik sartuko da, eta ez da inor konturatuko berandu doala. Nagusia. Etorri nirekin. Pum. Han, bere gelan sartzen gara, bere gela erraldoia da dena, iluntasunean murgilduta dago. Han ez da ezer ikusten, ematen du, gela horrek badauzkala 40 hektarea. Eta hor argi baten azpian horrela, bere maila ikusten da. Bere maila eta bera horrela. Eta hemen kuadro bat dauka, bere aita zena, lehengo nagusia horrela. Zuri begira. Ematen du kuadrotik agertera berdela. Eta tipua hor, quieto, nagusia. Eta hemen lehio bat dauka, eta trumoiak ikusten ja. Lehioa estrategikoki jarrita dauka, lehioa hor dago apropos jarrita. Zer, berandu berriro? Zartu ja hor ezara, eza obizi ez belarri presez ezer. Bai, eske, jakin ez dira, alarmak ez dira, autobusetera dute, txapaketa eta azumek, txoriak kakain dute eta hurikia, eta eskabela azea, berrok eta batxa, eta ba. Kanpora! Bueno, eta drama, eta ez dakizer, eta negarrak, eta hori guztia, txapa azteagatik. Beraz mesedez, jarri positak. Izpiluan, toki guztietan, frigorifikoan, baina ez da dutxeta. Bueno, pixkat exageratut, Bueno, gero, gainera, gauz bat aipatu nahi dut, bada ezpada ere, txapaldaketa ez du balio, Bakizue, eske egon dira kasuak, txapaldaketa egin dutenak, iluntasunean hor desesperatuta bizi bat, Aitor! Aitor! Etorri! Miau! Aitor! Zer? Tu belarri prestera? Nia bizi. Aldatu! Aldatu txapa! Baina zer diozu, tio, baina hori zira. Bai, hau bizi, azte buru hau bakarrik. Eskezin dut gehiago estresatuta nabil. Albazeteko neskato batekin gelditu nahi, eta hau bizi, bakizu, Venga, hartu. Baina, bai, ikusiko zu, honekin pila baldegatzen da, Hau euskotiner bezala da, hau bizi, Ikusiko zu, jendeak, hau bizi, Bale, ados, Aurten, txapek badaukate ADN sentsore bat. Non jabearen ADN-a erregistratzen duen. Eta ADN-a desberdina balin bada, pip, eta gero, pumba! Kontu ze, Aurten, Euskaraldiak sekretak dauzka. Sekreta. ¿Qué pasa, to? ¿Qué andas o qué? Baina, ze ari zara erdera, zua obizi zara, ez? Bueno, chico, ¿qué más da, chico? Estoy contigo aquí, ¿no? Tampoco hay que ponerse así. Baina, kompromiso hartu duzu, responsable izan behar zara, eta... A ver, chico, ¿tú qué te vas a chivar o qué? Chico, es que si te pones así, chico, pues yo ya apaga y vámonos. Chico, es que si te pones... Baina, no le quito... Va, chico, mira, es que contigo no se puede hablar, chico. O sea, ¿qué exigencias? ¿Qué exigencias? Edo zein tokitan egon daitezke, sekretak hor daude,
Bai, hemen dago tipoa. Horrela hitz egiten dute. Bai, hemen dago. Hartzen dizute, torri gurekin. Toki ilun batera eramaten dizute, eta txapak entzen dizute, hau bizi txapak endu, eta beste txapa bat ematen dizute. Belarri motx. Eta zuela. Bueno. Eskaraldikoak postik egongo dira horat. Bueno, orain, berrikuntzan sartuko naiz, aurtengo berrikuntzan. Ariguneak. Ariguneak, bakizue, zu bai, ezta? Ulertzen dituzu? Ez que, zer da arien, bai, Ariguneak, ordan, zer dira? Azkar azalduko dut eta gero sartuko gara hor dibagaziotan, zeni asko dibagatu dut, bakizue gustatzen zaidala. Orduan, ariguneak, euskeraz aritzeko guneak. Erraz, euskeraz aritzeko guneak. Bi daude, bi mota. Barne eta kanpo ariguneak. Orduan, barne ariguneak, zer dira? Ohiko dinamika daukaten guneak dira, eta bertan 80% ados egon behar du hau posible izateko. Ondo, hori barne arigunea. Kanpo arigunea, herritarrekiko harremana bultzatzen duten guneak dira. Eta bertan, belarri prest bat gutxienez egon behar du. Ondo, ulertuta? Pues listo, ya está. Bueno, orain, nik zalantza dut. Ze kuadrilla bat arigunea izan daiteke, ezta? Bai. Duan zer da, barne edo kanpo? Zer da, kuadrilla bat? Ola, ni pentsatzen egon nintzen da. Kuadrilla bat, parrandan dago, gustora, ez dakizte, lagun bat etortzen da, beste bat, hor daude, gaua pasatzen dute, kanpotik jendea sartu, eta lagun bati galdetu nion orduan, zer uste duzuzuk, eta besteak esan zidan. Kuadrilla batera norbait kanpotik sartu? Barne arigunea. Kuadrilla barne arigunea. Orduan, txaranga bat izan daiteke arigune bat. Orduan, ni pentsatzen, hau, bota behar dut dena. Saxofoi bat, imaginatu, saxofoi bat. Orduan, saxofoia obizi da. Eta euskeraz joko du. Aldapan, gorak, eta klarinetea belarri prest. Orduan, saxofoia jotzen duena ulertzen du, baina berak erderaz joko du. Orduan, saxofoiak ahobizi aldapan gora joko du eta belarri prestak mi gran noche. Eta hor sortu daiteke performance berri bat, mundu bat. Aldapan gora puede ser mi gran noche. Eta kriston simbiosia. Burua jantzait, Bueno, edo baserritar bat, handago mendiaren puntan, bere kaxerioan hor sartuta, hor dabile, lanean, eta arigunea egin nahi dut hemen kaxerio hontan, eta, baina zer ari zara esaten hor, ez da inor joaten zu zaude bakarrik, hor animaliekin zaude, zer egin behar duzu hor arigune bat? Baiet. Bere animaliek hainbeste maite dute, izena eman dutela Euskaraldian. Atera esnea tititatik, eta ezin du gehiago. Obe? Bai, obe. Eta gozaldu nahi duzu begira. Arrautza. Ja, guztiz mazai burua, ez da? Bueno, bukatzeko, Ja, bukatzen joateko. Interneta arigune bat da, ez? Bueno, ez. Antxatak, WhatsAppa hori dena, arigune bat izan daiteke. Orduan, YouTube arigune bat izan daiteke, hor txatak daude, ez dakizter. Instagram, Facebook, ez dakit, hor galdutan abi. Eta gero, badago zerbait, TikTok. Zuk ezagutzen duzu TikTok? TikTok errazara? Bai? Bueno, a ber, ni TikTok beste egunean deskargatu nuen. Eta deskargatu nuenean, lehenengo gauza nire mugikorrak hasi lehertu egin zen. Berotu zen, bateria jetxi zitzaion, eta horren ondoren, krisi horren ondoren, ikusi nuen zerbait. Eta TikTok, gutxi gora bera. Horrela da.
Rato guzia, hola. Eta esan nuen, ostras, eta hau, nola... Badaude TikTok euskaldunak, TikToker euskaldunak? Bai? Zu izan zaitezke bat! Viralizatu zaitezke, orentxe bertan, Begira, ideia bat eman behar dizut, Zu hor zaude, TikTok egiten, eta gartzen duzu Euskaraldia TikToken ere, Eta hor zaude, eta batean, eta berriro, bueltatzen zara. Eta ja, sartu duzu hor zerbait. Ez dakik gustatu zaizun asko ideia, Bueno, nik bukatzeko ja, eskerrak emani dizkizu, guztioi, eskerrik asko etortzagatik, egoera arraroa da, baina, bueno, kultura ere segurua da, uste dute neurriak hartzen ditugula, eta, bueno, eskerrik asko konfiatzagatik. Eta eskerrik asko ere Euskaraliaren alde antolatzagatik, izen emate mailak, informazioa banatzeagatik, txapak emateagatik, txapen banaketa, hori guztia, eskerrik asko. Laizter etorriko da, azaroa, bihar hasiko gara, topera, txapa jarrita ja, pres gaude, eta hor egongo gara, Euskaraldian, ja, gogotsu. Nik ja agurtzeko abesti bat, abestu nahi dizuet. Bueno, aber nundik ateratzen den hau, Bueno, abesti hau niretzat oso berezia da, asko maite dut, txikitan asko entzuten nuena, nik orain dazkat 33 egingo ditut berehala, eta, bueno, txikitan entzuten nuen, asko gustatzen zait, eta, bueno, letra aldatu diot, Euskaraldira egokitzeko. Orduan zuentzat, bihotz-bihotzetik, bale? Eta ja banoa, honekin. Sensazioa bilatzen nahi, Emozioa. Bale. Guatzen lagunok, amets betean, Euskaraldira denok batera. Ni hau bizi naiz, ta zu belarri prest, 15 eguneko konpromezua. Gure mundua uirla handi bat da, ta hortxe ostenduta altxore eder bat. Pim pam pum pam pam! Mila esker.